Mugikorra lapurtu dizutela? Hemen lau aholku eta prebentziorako neurri. Deitu zure zenbakira beste mugikor edo etxeko telefonotik. Nahiz eta lapurreta bat izan dela pentsatu, beharbada ahaztu egin duzu. Aurkitu duen norbaitek eman ahal dizu edo lapurtu dizun pertsonarekin akordio batera heldu zaitezke. Lokalizatu eta arrastroa jarraitu ahalik eta azkarren. Hainbat aplikazio daude iOS edo Android mugikorrentzako dohainik edo ordainketakoak direnak. IMEI kodea bilatu eta zure konpainiari deitu SIM txartela blokeatu dezaten. Honekin, deiak, interneta eta abar erabiltzea ekidituko duzu eta gainera lapurtutakoen datu base batean gordeko dute kodea, beste SIM txartela batekin ez erabiltzeko. Denuntzia jarri polizia etxe batean. Honetarako identifikatu behar zara jabe modura, ahal bada erosketa faktura eramanez non IMEI kodea eta mugikorraren serie kodea agertuko den. Baina, nola ekidin lapurreta? PIN blokeoa, pasahitza edo patroia erabili. Gero eta ohikoa da segurtasun hauek erabiltzea, baina ez dago guztiz zabalduta. Honekin gure mugikorraren erabilera ez baimendua babestuko dugu. Segurtasun kopiak egin noizbehinka. Astero egitea eta datuak ordenagailuan edota hodeian gordetzea gomendatzen da. Lokalizazio aplikazioak erabili. Mugikorraren eta bakoitzaren arabera hainbat daude. iOSen iCloud doakoa dena eta Androiden Android Device Manager doakoa edo Cerberus. IMEI kodea gordeta eduki. IMEI kodea gure NAN zenbakia bezalakoa izanda, oso garrantzitsua da gordeta edukitzea. Kodea ikusteko, asterizko, almohadilla, 06, almohadilla markatu behar da dei bat izan balitz bezala.